Olaizola bigarrenak eta Irujok elkarren aurka jokatzen duten aldiro bezala, pronostiko argirik gabeko partida da gaur gauekoa. Irujok eta Zabaletak, Aimarrek eta Ibei Zabalak, baino zailtasun gutxiago izan zituzten euren finalerdikoan. Esku ezkerreko ezina medio, Irujo 47 egun jokatzeke egontzen buruz burukoa irabazi eta gero, baina zeharo osatu da eta gaur gauekoa hirugarren finala izango du erreskadan. Zarautzekoan eta Bilbokoan izan zen, baina Aimar Olaizolarekin egin zuen topo. Albizurekin bikote osatuta goizuetakoa iaz txapeldun atera zen Donostian, eta berarentzat ere hirugarren finala izango da jarraian. Ibai Zabalarekin bikotea osatuta Zarautzen irabazi zuten, baina asteazkeneko finalerdian arazo asko izan zituzten Artola eta Albizuri gailentzeko. Jaialdiko azken norgehiagokan, Titinek bere azken partida jokatuko du, Atano hirugarrenean.